Datozen asteetan, euskal gizartea konfinamenduaren arintze fasean murgilduko da. Ezjakintasun handia bada ere, fase berrian sartu gara dagoeneko. Pandemiaren garai honetan, gertuko lagunak eta familiarrak galdu ditugu, eta ezin izan ditugu duintasunez lurperatu. Haientzat, gure dolumina eta besarkada estua. Zentzu honetan, gogoratu behar da, testuinguru hau bereziki gogorra izaten ari dela indarkeria mota ezberdinak jasan dituzten biktimentzat. Beste alde batetik, etxean, nahita ez, konfinatu beharrak areagotu egiten du, presoen senideen eta gertukoen artean. Justifikaziorik gabeko urruntzeak eta salbuespeneko espetxe politikek eragiten duten mina. Baina garai honetan ere, premiazko arazo eta beharrei erantzuteko, esperientzia komunitario berriak sortu dira. Azken batean, aste hauetan zehar giza baliorik onenak indartu direla uste dugu. Foro Sozial Iraunkorrak beti azpimarratu du gizarte zibilaren paper aktiboa. Izan ere, euskal gizarte zibilak askotan erakutsi du irtenbide berritzaileak bilatzeko gaitasuna. Azken urteotan, konponbidearen agendan emandako urratsak horren lekuko dira. Eta hasiera berriek aukera izugarriak eskaintzen dituzte, iraganeko akatsak kontutan hartuta etorkizun hobea eraikitzeko. Alde horretatik, indarkeria zikloaren ondorioei dagokienez, sigur gaude konfinamendu garai honek baldintza hobeak sortu dituela konpontzeke dauden hiru korapiloetan askatze prozesuari behin betiko bultzada emateko. Lehenengoa, biktimen arteko diskriminazioaren amaiera, bigarrena salbuespeneko espetxe politikaren amaiera eta hirugarrena memoria kritiko inklusibo bat eraikitzea. Gaur-gaurkoz, gehiengo transversal eta adostasun nahikoak daude hiru gai horietan behin betiko konponbide fasean sartzeko. Baina horretarako, premiazko da hitza armagabetzea. Eztabaida politikoa deseskalatzeko prozesu bat ere egin behar da. Adostasun horiek bere potentzial osoa garatzeko eta konponbidea oztopatzen duten eta eragile guztiak dituzten beldur horietatik askatzeko. Erabat, sinetsita gaude sufritu dugunagatik eta sufritzen ari garenagatik gizarte hobea eraikitzea albidetuko dituzten baldintzak sortzen ari garela. Espero dezagun, gai honetan erantzunkizuna duten eragile guztiek, gobernuak, alderdik eta sindikatuek aukera hori ulertzea eta aprobetxatzea.